Puktegiko irakurketak. Leire Bilbao. Errepidean. Errepidera irtendako piztia izutua zirudien. Maleta bat zuen aberri. Zainetan, urlodia zeramala esan zidan. Zer besterik da odola. Oraindik, ez dakit zergatik, geratu zen nire autoa bere aurrean. Ondoko eserlekua eskaini nion eta nora galdetzeko betarik ere etzidan eman. Zu eta bion artean, 18 urteko aldea dago, esan ezake. Baina ez dago segundo erdi bat ere. Inoiz ez da goiz bizitzen hasteko, badakizu? Nire alabak zure antza izan behar du. Neuk jakingo nuela non gelditu, egin zidan arrapostu. Bera bidean zegoela bidera joateko. Autoa gelditzea besterik ez nuela, etorri bezala joan zedin. Berbetan jarraitu zuen, nire isiltasunaren aurrean. Semaforoa gorri jarritakoan, zabaldu zuen atea.